Nik uste hemen, azpimarratu ditugula, bi ikuspegitatik hitz egin dezakegu, nolako garrantzia dituzten horrelako ikastaroak unibertsitatean. Alde batetik ahozkotasuna. Gure, ni zuzenbideko irakaslea naiz, baina zuzenbidean eta jorratzen diren ikasgai gehienetan ahozkotasunak benetako garrantzia dauka. Nik uste ahozkotasuna lantzea eta ikerketak egitea beti dela onuragarria ezinbestekoa, esango nuke unibertsitatean. Eta horretatik orain ari gea zerbait egiten, fakultate bakoitzean eta ikerketa munduan. Baina nik uste alde horretatik mintzolak eskaintzen duena oso aberatsa dela, gainez euskeraz. Euskeraz, ahozkotasuna gainez euskeraz. Hor, iruditzen zait, ikerketa horiek egitea ezinbestekoa dela. Eta gero bestalde, azkenean gure tradizio batei erantzuna batea eta hori garatzen, hartutea bertsolaritzak gure tradizio garrantzitsua da, gure kulturan oso barneratuta dago, eta hori egonkortzea, indartzea eta edatzea, baita iruditzen zait, unibertsitateak hor eskuartzea ezinbestekoa. Beraz, bai tradizio modura eta bai ahozkotasuna lantzen den heinean, bi ikuspuntu horietatik garrantzi berezia duela. Ikastaro hauen garrantzia handia da, guretzako jartzen dulako bertsolaritzaren ikerketa edo bertsolaritzaz gehiago jakitea unibertsitatearen esparruan. Lan handia egina dago lehenagotik ere bai, baina Foru Aldundian argi ikusten denun behar zala, eta behar dala oraindik ere, unibertsitate mailako ikerketarekin gehiago lotu. Unibertsitateak gehiago egon behar du bertsolaritzarekin eta euskal kulturarekin kezkatuta. Segurona, bertsolaritzak bide hori lehenago ere saiatu du. Orain daukagu aukera, bidea dago, eta aitzakia ikerketa horiek gehiago izan daitezen aurrerantzean ere. Hor dago gure laguntza hori gerta dadin. Mintzolaren egiteko ondinetakoa da bertsolaritzaren ikerketa sustatzea. Eta udako ikastaroak ematen digutena pixkat, normala iristen ez gehan jende baten gana iristeko aukera, eta bertsolaritza pixkat aurkeztea, baina ikerketa ikuspegi batetik. Askotan ez gara konturatzen bertsolaritza izan daitekeela ikertzeko gai bat. Eta orduan, gure helburua pixkat harimutur batzuk edo ematea. Eta harimutur horiei tiraka, igual bertsolaritzan geldituko dian ikerketak eragitea, edo inkluso izan daiteke bertsolaritza abia puntu hartu eta gero euskal kulturaz orokorrean pentsatzeko ikerketa batzuk edo sustatzea. Eta hori da helburua pixkat, bertsolaritza ikergai bezala aurkeztuz, ea lortzen dugun jendea ikertzen hastea, eta ikertzen hasten den jende horrek azkenean jakintza berria sortzen du, edo agian nahi gabe egiten ditugun gauzen horako teoria batzuk edo batera daitezke, eta nik uste bai bertsolaritzarentzat eta bai bertsolaritzarentzat aurrera begira hortik gata daitezkeela korapilo interesante batzuk.